Neska eta emakume zientzialarien nazioarteko eguna da, otsailaren 11. 2015 aldarrikatu zuten Nazio Batuek. Neskek eta emakumeek zientzian sarbidea eta parte hartze osoa eta bidezkoa izan ditzaten. Eta baita genero berdintasuna eta emakumeen ahalduntzea lortzeko ere. Hizpide izango dugu gaia gaurko saioan. Eta nor hobeto gaia hitz egiteko emakume zientzialari bat baino. Irune Iarza da gure gonbidatuaren izena. Konputazio zientzietan doktorea da Alemaniako Oldenburgeko Unibertsitatetik. Aurretik, sistema elektroniko aurreratuen masterra egin zuen Euskal Herriko Unibertsitatean, eta ingenieritza elektroniko industrial eta automatikoko gradua Deustoko Unibertsitatean. Ikerlanen dihardu egun, sistema txertatuak eta software txertatua taldeko arduraduna da. Irune Iarza, kaixo eta ongi etorri. Kaixo. Otsailaren 11, gorriz markatutako eguna zure egutegian? Bueno, bai egiten dugu ekitaldiak eta orduen azkenian markauta dakagu egutegi izan eguna, baina berez niretako azkenian beti da, emakumearen eguna zientzian. Osa, nik egunerokotasunean zientzian egite lan eta teknologian batez be, eta orduan niretako egunero da, emakumearen eguna zientzian. Eta egunero ospatu behar dugu eta aprobetzatu behar dugu hori. Zalantza barik, baina aipatu duzu ez da otsailaren 11-aren buelta horretan izaten dira ekitaldiak. Aurtengoan esate baterako, zertan parte hartu duzu, zertan parte hartuko duzu? Nik zuzenean, gaurko elkarrizketa hontan, eta gero ikerlan mailan badibidez egiten doguz, antolatzen doguz bizitak, ikastetzen bizitak, eta horten dira ikerlanera bizitan, eta emakume zientzialarien eskutik, aurkezten diegu, zeiten dugun gero egunerokotasunean ikerlanen, eurek gertutik ikusi ezaten zertan datzan gure lana, eta baita izan dezaten referente horrek, hain garrantzitsua dien emakume referenteak zientzian, eta ikusi ezaten beste gizonezko moduan guk ere zientzian eta teknologian lan egin gehinkela eta lan egiten dugula. Orduan holako ekitaldiak antolatzen dugu. Eta horrek berak harritzen ditu ikasleak? Nik uste dut gero eta gehiago ohituta daudela emakumeak zientzian ikusten, eta igual ez dauz hainbeste harritzen oin, baina nik uste dut lehen agian bai ezala hain ohikoa, emakumeak ikustea ikerkuntza zentro baten lanean, eta honiok ere portzentaiak ez dira oso altuak. Aldatzen doa denborakin, baina ez dira oso altuak, orduan nola baiteko diferentzia badaka, ez? Zeuk esan duzu, ikerlanen diharduzu, sistema eta software txertatuen alorrean, zer da egiten duzuena? Nire backgrounda segurtasun funtzionalean dago, baina orain arduradun moduan nau sistema eta software txertatutako taldean. Eta hor azken finean egiten duguna da softwarea garatu sistema elektroniko txertatuentzako. Eta zer da sistema elektroniko txertatu bat? Adibidez, labadora batek dakan softwarea, guk aukeratzen dugun programa martxan jarteko eta hori aurrera emateko, baina baita igogailu batean dauen softwarea, eta igogailu horren igo eta jeitzi edo ateak zabalduta itzi kontrolatzen da bena. Eta igogailuan adibidez izan leike sistema kritiko bat, norbait sartzen da bilenean atea zarratu iten bada, arrisku bat dago pertsonan dako, adibidez, labadoran programa ez bada ondo funtzionetzen, baina ez dago arriskurik, baina guk zentratzen gara, edo nire backgrounda bai dau sistema kritikotan, oinarritutan. Eta zuek sistema horiek garatzen dituzu, edo? Bai, sistema horien softwarea garatu iten dugu, ez bakarri sistema kritikona, nire backgrounda bai da sistema kritikotan, baina taldean berez sistema txertatuak generalean lantzen dugu, eta baita euren verifikazio edo validazioa zelan egin. Eta zelan automatizatu prozesu horrek, azkenian tarea edo atasa repetitiboa dira, eta orduan zelan agilizatu prozesu horrek, zelan egin bebai beti modu berean, eta pertsonen akatzak ez daitezen egon prozesu hortan.
Taldeko arduraduna, zara gainera, eta horixe da behar bada, ez da, lidergo postuena emakumeen partetik konkistatzeke dagoen eremuetako bat, ez da? Egia da, azkenean, lidergo postutara denbora zeltzen zarela, ez da? Eta orduan, gauzak apurka aldatzen doa zeinean bebai, nik uste dut, lidergo postutan ere, gero eta emakume gehiago dago esala. Ze azkenean, arazoa oinarrian daun ere ustez. Basoiaz datuak ikusten, eta begitzen bozu, ingenieritzako gradutan edo arkitekturako gradutan dakaguzen zenbakiak, ez, emakume, pertsonen 30% bakarri dira emakumeak, más o menos. Eta hori gero, aurrera doan enian bebai ikusi iten da, ez? Baina nik uste dut apurka badabilera aldatzen. Eta adibidez gu ikerlanen oin, taldeko arduradunen artean, 40%, más o menos, emakumea gara. Orduan, apurka, gero eta emakume gehiago dauz arduradun postutan. Egiten da horren alde. Bai, egiten da horren alde. Eta, erraza da horre egotea? Emakume moduan? Lana diferentea da, ikertzaile moduan edo arduradun moduan, baina berez nik ez dut zailtasunik ikusten emakume izateagatik bertan. Nik uste dut beste, gizonezkoa izango balitz moduan lan egiten dudala, eta ez dut diferentziarik igertzen nire egunerokotasunean. Zure ardurapean daude, 2 emakumezko eta 15 gizonezko, horrek erakusten du, errealitatea zein den. Eta zuk ikusten duzu, igartzen duzu ezberdintasunik batzuen eta besteen artean, gizon edo emakume izan egiteko moduetan, harremantzeko orduan? Esango nuke ezetz. Azkenean, egia pertsonen artean diferentzia dagoela, azkenean pertsona diferentea gara, eta pertsona bakoitzak bere egiteko modua daka, bere komunikatzeko modua daka, bere sentitzeko modua, eta hori pertsonen artean diferentzia dago, eta igerriten da diferentzia bebai, eta pertsona bakotzakin tratua diferentea da horrengatik. Baina ez nuke esango gizon edo emakumea izateagatik erlazioa edo tratatzeko era diferentea danik nire egunerokotasunean. Hori da zure egunerokotasuna, horra arte heltzeko bidea, ibilbidea nolakoa izan da? Nik ingenieritza elektroniko eta automatikoa ikasi naban. Betidanik eukindu bastante argi ingenieritza ingure nabela. Gaztetatik ezagoztien irakaslea bebain. Bitu, adibidez hor, nekazan irakasle batzuk emakumea zianak, eurek ingenieria ikasi eben, eta gero irakasle moduan esan lanian, eta euretako batek ezagoztan oso gaztetan, zuk ingenieritzako perfila dakazu. Eta bat nator, behintzat gustora nago ingenieritzan lan egiten. Eta hori, ingenieritza elektroniko eta automatikoa ikasi naban, gero inaben sistema elektroniko aurreratuen masterra, eta hasi nintzen praktikak egiten ikerlanen. Masterreko praktikak eta master amaierako lana egin naban. Eta gero hasi nintzen tesia egiten. Behin master amaierako lana amaituta, tesiakin hasi nintzen. 3 urte egon nintzen tesia egiten, eta ikerlari moduan hasi nintzen ikerlanen lanian. Jarraitu naban, azkenean bertan hasi naban ere ibilbide profesional eta bertan jarraitu naban. Eta oindala urte bete arduradun moduan hasi nintzen. Ikerlaneko talde baten arduradun moduan. Egin diozu referentzia, ingenieri profila ikusten zizun irakasle bati. Izan duzu, nola baiteko erreferenterik, erreferentziazko zientzialariarik, etxean, familian, ingurunean, horretara pixka bat animatu zaituen beste inor? Esango nik ez dakadala familian edo inguruan lagunen artean olan, ni baino nagusia daun inor, ingenieritza ikasi da bena emakumezkoa izan da, ez? Baina bai sentitu dut beti apoi hori, familian inoz ez tozti esan, zeba ez tozu beste zerbait ikasten, ez? Igual ama marritu iten zen, ez? Zelan ikasiko zu, ez? Gradu hori mutiana da, baina eiten zaban komentarioa alde positibotik, ez? Bera pozik euen, ni hori ikasten egotiaz.
behintzat nik apoio hori sentidu dut eta ez dut kontrako jarrerarik jaso. Eta zergaitik uste duzu dela hain garrantzitsua emakume zientzialarien lana ikustaraztea? Azkenean, egiza da eskarela asko, gero eta gehiago gara, baina eskara asko, eta nik uste garrantzitsua dela emakumeek ikustea, posible dela emakume moduan zientzian eta teknologian lan egitea. Egiza da amamak esate bana, horrik estereotipioak badaoz, eta batez beba igual jende nagusian artean pentsatzen da, hori zelan ikasi bihotzu hori, gizonezkoana da hori, ez? Eta orduan, nik uste dut emakume referenteak edo emakumeen lana ikustaraziz, lortzen dugu bebai estereotipo horrek haustea, ez? Eta ikustia jendiak, emakumeak be, zientzian eta teknologian lanian gabizela. Ze beste estereotipo aipatuko zenuke, zeintzu dira utzi beharreko estereotipo horiek? Agian ez dago emakumezkoeka zain beste erlazionauta, baina bai ikusten da, zientzia eta teknologia gatza den zerbait moduan, ez? Eta badirudi talentua gizonezko eri lotuta dagoela, ez? Eta hori bebain niretako hautzi beharreko zerbait da, ez? Talentua ez da emakumezkoena edo gizonezkoena, baizik eta pertsonana. Eta badauz emakumeak talentua dekienak eta zientzia eta teknologian euren ibilbide profesionala egin aldabenak. Eta zientziarekin lotuta behin eta berriz azpimarratzen da belaunaldi berrien artean eta batez ere nesketan bokazioa sustatzearen garrantzia. Bai. Hala da, bai, ze egia da, nik esan doan moduan, ez? Nik astetatik ikusi naban, hortan egin gure nabela lan. Eta hori izan zen, batez be, nire DBH-ko teknologiako ikasgaian ziginan lehenengoko programazioa egiten, robot oso simple batzu programatzen, eta holan ikusi naben nik hori gustoko nabala. Eta orduan, importantea da, horrek asignaturak edo horrek gaiak gaztetatik lantzea ikusteko bebai emakumeak posible dela hori zure gustokoa izatea. Hori bezta, galdetu nahi nizunain justu ere, esten kompetentziak, zientzia, teknologia, ingenieritza eta matematika, aurrezkuntzatik lantzea, ezinbestekoa da? Bai, nik uste du, bai emakumentzako eta bai gizonezkoentzako, bai, ze azkenean gero eta ingenieri gitzia dakaguz, eta orduan importantia da, baina bai, eta adibidez ikerlanen parte hartzen dugu solako iniziatiba diferentetan, First Lego Leagueen parte hartzen dugu, jende gaztea gerturatu daiten, ez? Arlo hauetara eta aritmendi ikastolakin bebai, zenbait ekimen badauz hor robotikako ikasgaietan edo programazioan eta elkarlanean ibiltzen gara. Esan duzu, gero eta ingenieri gutxiago dagoela eta gehiagoren premia esango nukenik. Bai, hala, bai. Egia da gainera, ikasketa horiek hasten eta bukatzen dituzten emakume kopuruei erreparatuz gero badagoela aldea, guraize efektua, kristalezko sabaiaren efektua, iesak dituen hodiaren kontzeptua, hainbat aurkitu ditut, bilaketa egiten hasita, zer esan nahi dute, zer gertatzen da? Nik esango nuke, erreferentzia egiten diote, hori zenbat eta postu altuagotara jun, gero eta emakume gitziago dagoela, ez? Hori da. Eta naiz eta oinarrian igual emakumeak badauden, zenbat eta gora jun, hori, emakumeak desagertu edo ez diela ikusten, zailagoa dela ikustea. Eta, karo, nik esango nuke, azkenean, oinarrian dagoela arazoa, ez? Emakume gitzi baditugu oinarrian, edo izan baditugu oinarrian, aurrera pausuak edo gero eta gorago jun, gero eta emakume gitziago bebai, ez? Orduan, nik esango nuke garrantzia oinarrian zentratu beharko genukela zenbat eta emakume zientzialari gehiago sustatu, ez? Edo ikasgai horietan zenbat eta emakume gehiago izan, gero bebai ikusiko dela horren reflejoa, ez? Arduradun postutan, ez? Eta lehen esan doana, ikerlan ikusten hasi gara,
arduradun moduan, talde arduradun moduan, gero eta neska gehiago dago zala bai. Eta izan esperientzia propiotik edo inguruan ikustea tokatu zaizunetik, noiz esango zenuke izaten direla oztopo edo zailtasun gehien ikasketak aukeratzerakoan, ikasketa prozesuan, lan mundura sartzerakoan, behin lanean zaudetenean, eta zeintzuk dira oztopo horiek? Nik esango nuke, oztoporik handien igual hasieran dagoela, nik hortan zentratzen dut, ze azkenean entzuten dugu, edo eskauz ohituta olako gaietan emakumeak ikustera, eta orduan zaila da, edo zailagoa da emakume batek alako gaiak hautatzea, eta jutia ingenieritza gradu bat ikasten, olako zozer. Nik behintzat nire esperientzian, gero aurrerantzian ez dut oztoporik topatu. Esango nuke ez doalat oztoporik topatu. Beste gizon batek dakazen oztopo bardinak, ez? Azkenean, zenbat eta gorago jun, postu gitziago dagoz, eta gatzaua da heltzea, hori olakoa da. Baina bai gizon zein emakumentzako behintzat nire esperientzian. Eta unibertsitate garaian adibidez, ikasgelan? Egia ni nintzala, adibidez graduan ni nintzan emakume bakarra. Bakarra, zenbatetik? Bai, 15 bat ginen klasean, elektronika eta automatikan, gero juntatzen ginen beste asignatura batzukin, beste ingenieritza batzuekin, eta hor, esan bebai emakume gehiago. Baina nire gradu konkretuan bakarra nintzen, bai. Gero masterrean beste bi emakume esan. Baina gitzi, beti izan gara gitzi. Horregatik dinon, niretako oinarrian dauela arazoa, azkenean oinarrian gitzi bagara, gerora be gitzi izango gara. Edozein kasutan egia da, zientzilariak askotariko esparruetan, ez da, aritu daitezkeela. Egoera antzerakoa da, zientziaren esparru ezberdinetan, edo badago bakarren bate are maskulinizatuago dagoenik, edo kontrara, emakumeen presentzia, beste batzu baino, erritmo bizkorragoan irabazten da bilenik. Nik esango nuke, ez doaz datua begitu, baina nik esango nuke bai diferentzia dauela. Azkenean, badakaguz oinarrizko zientziak, ingenieritza, teknologia digitalak, osasuna, eta adibidez osasun zaian, nik ustot emakume gehiago dago esala, nik badakat lagun bat medikua dana, eta bere klasean emakume asko esan. Eta aldiz, ingenieritzan, kontaudu dana, ez dago hainbeste emakume presentziarik. Lehengo eta oraingo, emakume zientzialarien artean, ikusten duzu alderik? Esango nuke, emakumeen artean ez dakit, baina dakaguzen aukeretan alde handia dago, ez? Lehen ikusezina zen emakumeen lana, ez? Askotan agian, gizonezkoei emoten jaken emakumezkoek eindako lan horren privilegioa edo ospea, gizonezkoei ematen jaken, eta oin hori aldatu iten, eta gero eta emakume gehiago dauz, presentzia gehiago dakagu, gehiago ikuste jaku, eta aukera gehiago badakaguz, lehen baino. Hori holan da. Izan zientzialariak gizon edo emakume, zientziak ze ekarpen egiten dio gizarteari? Nik ustot oso importantea dela zientziak gizarteari egiten dutzan ekarpena, ez? Azkenean, guk adibidez, ez? Ikerlanen egiten duguna da, ikerkuntza proiektun bitartez, ez? Garatu egiten dugu gure jakituria, ez? Teknologia barriak eta transferentziako proiektun bitartez saiatuten gara gure bezeroi, ez? Eta gure inguruan dakaguzen enpresa diferentei ekarpen horrek transmititzen, ez? Transferitzen. Eta azkenean, pentsau, egiten dugu zela lan, igogailuak egiten da bezen enpresakaz, autotako sistema txertatuak egiten da bezen enpresakaz, trenak egiten da bezen enpresakaz, eta azkenean horrek sistemak egun erokotasunan ebaltzen dugu zan sistema dia. Zeinek ez dugu aztenzorra hartzen egunean behin, gehizenok hartzen dugu behintzat. Eta orduan horrek sistemak aurreratzia gure lana da, ez? Ikerlanen behintzat, hortan egiten dugu lan. Falta zegoa kaso gehiago ezagutzea. Bai, hala da, bai. Nik ustot egiza dela, gero eta eskuragarriago dakagula informazioa, ez? Ez dakit ze kalitate dakar informazio horrek, baina behintzat eskuragarriago badakagu gaur egun. Eta saiatuten gara bai, ez? Guk divulgazioa egiten. Bai alde zientifikoan, azkenean ikerkuntza zetro baten egonda, publikazioak, bat aldizkaritako paperrak, konferentziara juten gara, baina
kaleko jendia ez da hain gertu, ez? Gai horretatik ez da hain gertu, eta horregatik saiatuten gara bai, bideoak egiten, sare sozialetan lantzen duguzan teknologiak danontzako ulergarria dan erabaten azaltzen. Divulgazio zientifikoa egitea beraz ezinbestekoa. Bai, ezinbestekoa, bai. Batez be, jendeak ikusi daiten bai zer onurak hartzen da bezan, zientzia eta teknologia gure egunerokotasunari. Eta egunerokoan izan beharko genuke presente, zalantza barik, baina egia da, pixka bat egune seinalatuen bueltan, kasu honetan otsailaren 11aren bueltan, birela ez da hemen kantolatutako egitasmoak, hemen esate baterako Bergarako Laboratorioen Museoan, mundu aldatu zuten eta aldatzen duten emakumeak izeneko erakusketa dago ikusgai, eta Euskal Herriko 16 herrik tartean Debagoieneko 2 Arrasatek eta Aretxabaletak bat egin dute Eloiarrek abian jarritako otsailaren 11 erakusleihoak ekimenarekin. Ze iruditzen zaizkizu alakoak? Oso ondo iruditzen jata olako ekimenak itea. Azkenean, lehen esan dudan bezala, oso garrantzitsua da emakumeak referentzia izatia, ez? Eta orduan olako ekimenak hortara laguntzen dabe. Lehen esan dudan moduan guk emakume ikerlarien bitartez erakustia, zientzia eta ikusi deizen emakumeak zelan beste emakume batzuek parte hartzen daben teknologian, oso garrantzitsua da. Zientzian egiten den lana, jarduna eta ikerketa eskutik doaz ezinbestean ala ez beti? Zango nuke ez beti. Ikerlanen bai, azaldu dizut ez, guk ikerketako proiektuak egite ditugula eta gero ikerketan landutako hori transferentzian lantzen dugula, baina... Izan ere ikerkuntza zentroa zarete. Bai, ikerkuntza zentro izan da bai, baina nik esango nuke beti ez doa zela eskutik. Eta guk bai lan hori egiten dugu ez, saiatuten gara igual ikerkuntzan hain ohituta ez dago esan enpresak ikerkuntzara gerturatzen. Eta beti entzun izan dugu ez da, ez dela behar beste inbertitzen ikerkuntzan. Ematen zaio beharko lukeen garrantzia? Ez dakit akadan ikuspegi global bat ez. Eta ez dakit beste leku batzutan nahikoa inbertitzen den. Guk bai inbertitzen dugu ikerkuntzan, 2 milioi euro inguru urtean, batez be, talentua, talentu teknologikoa garatzen, lehen komentatu dugu zen praktiketa, ni hasi nintzen, praktikak egiten. Nire moduan, dauz, masterreko, graduko eta tesia egiten dago esan beste ikasle batzuk gaur egun ere. Eta gero baita gure infrastruktura hobetzen, zientzia eta ikerkuntza ahalbidetzen duten laborategiak eta tresnak hobetzen eta eguneratzen. Inbertitzen dugu diru hori, eta hori nire ustez primazkoa da. Orokorrean, zertan esango zenuke bereziki aurreratu dela? Esango nuke asko aurreratu dela emakumeak zientzian ikustaraztera, gero eta gehiago ikusten duguz, eta zenbait esparrutan bebai gero eta emakume gehiago dauz. Egia da ingenieritza gatzagoa dela emakumeak ikusten, baina adibidez lehen esan dugun moduan ez, osasunean neska asko ikusten duguz. Eta hortan aurreratu inda, asko aurreratu da. Egia da ondino, lehen esan duzun moduan ez, arduradun postutan neska gitzi ikusten duguz. Esango nuke apurka-apurka aurrerago zela, eta behin oinarriak hobetzen dugu zenean, bebai nik uste dut, jungo garela apurka-apurka bebai, hor hobekuntzak ikusten. Eta egin beharreko lorpenak dira, edo konkistatzeke geratzen den hori da? Zein dan hori dinozu? Bai, nik esango nuke bai, hori dela. Azkenian, goi mailako postuak ez, dia konkistatzeke gelditzen diana. Adimen artifiziala ere hor dago, kasu honetan zer da aukera, mehatxu, alabiak? Nik esango nuke biak, ez? Nik uste dut aukera asko ematen da bezala, zeinek ez daue baltzen gaur egun adimen artifiziala bere egunerokotasuna, nik kontsulta asko egiten dutzaz, eta nik uste dut danek egiten dutze guzela kontsultak, baina bueltatu zapur bat nire oinarrira edo nire background hortara ez, segurtasun funtzionala bat. Zelan erabili geinken adimen artifiziala hori sistema kritikotan ez, eta zelan ziurtatu genezake sistema kritiko batean adimen artifiziala integratzen dugunean, sistema horrek ez da bela
pertsona bat edo infrastruktura bat mehatzuan jarriko, ez? Edo segurtasuna mehatzuan jarriko. Hori erronka bat da ondino adibidez. Orduan, badauz erronkak. Erabili diginke, egunerokotasuna erabiltzen dugu, baina ondino badauz erronkak. Eta agurtu baino lehen, gomendiorik emango zenuke? Nik esango nioke, kuriositatea edo zientzia eta teknologian kuriositatea dakan edozein emakumeri aurrera jun daitela, jarraitu dezala bere sentimendu hori eta ez daitela gidatu beste pertsonek edo bestetan ikusten da ben horta. Zenik adibidez, nire lagune beti izate hoztien. Zelan guztabal jatzu teknologiako asignatura. Nire guztokoa zan, eta nik hori ibilbide hori hautatu naban, eta ni hortara bultzatuko nabezan emakume danak. Guztoko badabe, aurrera itia. Zuri zer eman dizu? Nire egunerokotasun. Ni oso gustora nago lanean, eta nik uste dut hori asko dela, niri gustatzen jatana hautatu dodalako. Eta hori oso importantea da. Horregatik, niretako nire egunerokotasuna da, eta oso gustora egiten dudan lan bat da. Eta orduan, hori oso importantea da. Nire ustez, edozein pertsonan dako, edozein pertsonan bizitzerako. Gustora gotea bakotzan lanakin. Zalantza barik, orduak eman behar izaten dira eta bertan. Bai, larregi. Irune Iarza, eskertzen dizugu bisita, hurrengo batera arte. Eskerrik asko, ero arte.